zu gaur egun aktore izatetik bizi zare? Zorionez esan dezaket, baietz. Erretze bat parrandan, eta ume bat pasa bada, sentitz... Ikusi du bideo bukata, nire atentzin jo dituztena. Bai. Nik txikitan Hannah Montana nahi nun izan. Bai. Ez que ni Zara Larsonekin topea nago. Por cierto, honea etortzeko desiatzen da, hola. Zuek zergatik zarete periferika? Periferika bi Y-rekin idatzita. Bueno, pasaden astian entzun nauen The Strangies, konversazio bat musikari profesionalen artean, resulta talde bat montatu dutela, hainbat musikari profesionalen artean, eta bada ensaiotan nonor ez dauena oso ondo bere errola betetzen edo eta faio handixak itxan dauenak edo printzipianteen faioak. Eta horri buruz hasi izan eztabaida. Ea norbait musika edo artea ogibide daukonak, zelako faioak onartu alditzugu edo ez, eta noiz arte dan profesionala, hori ikasi baldin bozu, faioak itxia, eta noiz arte da artea edo hobia edo zer. Beraz, pixkat hau bebai estrapola balda aktore mundura eta bebai artearen mundura, eta horretarako gurekin Kemet Etxabe aktorea. Eskerrik asko. Zuk ze uste duzu guzti horren inguren. Galtunik, nun entzun zauen hau, edo zet taldei buruz da? Arrasate musikale. Oi. Esango zauke aktoriekin holandala. Formazio bat daukotze ziurrenik oso alde batzutatik klasiko izango dana, berritzeko espazio bebe badau. Bai, eta justu gaina kuriosua da, egun hauetan pixka pentsatzen egon naiz, zehazki galdera hontan, baina esaten hona aktoriak lanian gaudenean daude gauza batzuk teknikoak dianak. Gauza teknikoiek ikasiteia eskolan, esan nahet, ez dakit, hotza proiektatzia, testua obviamente ikasita eramatia, ez dakit ezibiltzia tanbaleatzen, ondo egotia zapaltzen, gauza teknikoa dira, eta tekniko horietan nik uste ezin dela faia hau. Izan daiteke egunen baten igual urduri zaudela, casting baten, urduri zaudelako, edo, beste hainbat gauzatik, egun txarra aukiezulako, aldezula faia hau gauza horietan, baina hola, orokorrian, nik esango nuke gauza tekniko horietan, ezin dezula faia hau. Testua ikasi gabe ezintzea juntoki batea. Oain, gero funtzio bat entzaudete, edo aigea grabatzen serie bat, o pelikula bat, edo zer. Eta hor, momentu baten jute zaizula testua, o igual zuzendariak nahi dula negarritia malkuak inda, ez zaizula ateatzen, hoiek, ez dakit faio deituko nien, baina hoiek usteton onargarriak diala. Oain, tekniko hoiek, ez. Base bat eduki berda bai ala bai, eta hortako gaude hainbeste denbora ikasten da hainbeste diru ordaintzen eskolai. Hori, baina base hori lortzeko, biharrezkoa da zure ustez ikasketa profesionalak edo, semiprofesionalak edo batek aldau, bizitzan proiektuak inda lortu. Eskerrak emi bai da besta bai da, Alixa. Gero bezartuko gara, jende asko esaten dau, edo zein izan leike aktore, edo zein, hor sartuko gara gerotxo hau, baina ni banaz ikasketen oso aldekue. Bai, nik uste... Eta ez bakarrik teknika ikasteko, baizik eta nundik datorren antzarkixek historia badauko, hor badaz gauza interesgarrixek. Nik uste komeni dana kultua izetie bai, itxosu lan hortan nire iritziz, baina bai. Totalmente bai, jakin berdezu jatorrian, nire datorren zure lanana, eta batez ere hori artean munduan eta historia luze bat eta nahiko interesgarri bat da orduan ondo dago. Ondo dago ez, jakin beharko genuke danok, base bat behintzat. Así que bai, ikasketan aldekoa eguneko egun, bai. Eta historia aipatu du, eta hor badaz disiplina tradizional hauek, badaz disiplina berrix hauek. Esan gutzut, ea zein dan zure iritzia Timoti Chalametek esan eguen aipu famatu hontan. Artea eta opera, inok ez ditxu ikusten, inok ez da gure hau bizirik mantendu, zentraueko gineteke gehiago zineman eta pantalla aurreko interpretazioetan. Hor, nun posizionetaz arazu? A ber, azteko, arreta deitzeit hori esan izana beha bezalako erakusleioa pertsona batek. Agian publizidadi esan, gero urten die esan haze, oin baletai buruzko pelikula bat promozionetan hasiko menda, beraz, nik uste publizidadi esala, baina esan eguen. Bale, izan daiteke. Nik egia horrekin pixkat sentimendu zehazkatela kontrajarriak batzutan, porque ez zait iruditzen batez ere dan azinean enfokau berdanik, uste antzerkia dela interpretazioan oinarria, ze garai baten ez zeuden kamarak eta gauza elektronikoak, orduan antzerkia esan. Lan honen oinarria, orduan, nire ustez antzerkiakin beti,
100% aurrea. Egia da, justu opera eta baleta diala disiplina oso garestiak, bai ekoizteko eta bai konsumitzeko gero. Porque, operatan jende pila dautea estenatoki gainean, jende horrek obviamente soldata berdu. Estenatoki gainean da estenatoki atzian, bai. Jantzitegia, makillajia, zuzendaritza, ekoizliak, jende asko. Orduan, nik ulertzet presio hori justifikauta daola. Baita ere ulertzet jende asko konsumiu nahi ez izatea, porque edozein pertsonak ezin ditu pagau €1 egun baten 2 orduko funtzio bat, 4 orduko funtzio bat ikusteko. Bai, gainera niretako, honen arazua, da askotan da bilela generaten berretxa kultural bat. Bada egisa, dala, oso elitakin oso lotura daukon gai bat da, eliteak aldau fan olako disiplinak ikustera, eta horrek bai, ostras, pues igual bestiekiko bai dabiltz itxen como bretxa kultural bat, eta zelan sustatu behar dugu gizarte eta sobre todo gizarte gazte bat hainbat eskuntzatan formatua, gero ezin baldin badu fan ikusten. Noski. Nik uste hori pixkat goitik ere etorri berko lukela, adibidez, Madrilen eta badakit, eta inkluso hemen, esango nuke Euskal Herrian, azken orduan jute basea takila, eotea berapen batzuk, oso merke aldiala erosi sarrerak. Claro, beti ez daude, batzutan opera hauetan da normalian, hilabete batzuk lehenu ustet, sarrera guztiak salduta bat irisgarri xau izemiko litzateke, zintzara fantakilako azken sarrera. Claro, horregatik, nik uste goitik etorri berko lukela gaztiantzat, o behintzat diru sarrera txikia azkan jendiantzat, kultura konsumioa izateko modun bat, berapenak, edo ez dakit. Madrileko komunitatea usted daukola jobo edo. Jobo, hori da, bai. Eta horrekin... Suertie. Bai. Nik egia da, onartu berrakat Madrilen bizi izan 2 urte, urte horietako baten uste, ez dakit gazte konsideratzen izan, baina lehenengoan bai. Eta enun inoiz asmau, nola funtzionatzen zuen jobo horrek. Piskat karkas egiten ezago esaten, baina enun asmau, aplikazioa ez interneten neon, kuenta enun, ez dakize, enun erabili. Irisgarri xau izan da zentzutan, eta ekonomikoki eta jobokitzen jobokin irisgarri xau. Intuitiboa, mesedez. Hemen, aipatu bihot bai, liburu bat, dau euskeraz izango litzateke itzulpena bereizketa edo berez dauko izena La Distinción. Ta, idatzeta dau Pierre Bourdieu, ez dakit ondo euskatu duten abizena, baina Pierre Bourdieu. Ta, hemen esaten dau, alde batetik, arrakala hori etorriko litzatekela alor ekonomikotik, baina gero badauela beste faktore bat dala sozializazio prozesue. Segun eta ze gizarte esparrutan sozializau zaren, balitekezu elite kultural horren parte izetie, edo ez. Ze, esaten da bien ez, aberatzago bien jentien artien oitxura bebada. Nik Donostin eta hau ikusi dut asko, Donostin eta ekonomikoki erosileikienak astero zinerak, zine justo, baleta eta opera buruz gabitz, baina zine garesti dauela. Batzuk ezin du. Bai. Edo eta antzerkira faten dinak eta holan, mobiluten da pixkat mundu hortan. Eta nik uste dut, ez dakitan interesa sortzen dan zuretako irisgarria dalako, edo eta interesa daukotzun aurretik eta irisgarria dan esfanitxezaren, baina hor badau eztabaida bat, eta nik esango nuke sozializazioak be asko daukela. Eta ez dakit, agian sortuko balira espazioek, nun aurrekoen komentetan gauen beste atal baten be. Egomiko liratekela espazio gehixau, plataforma emuteko bai, sortzaile txikin hauei, edo eta ikusgarritasuna ekoizpen ez hain urruti sentirutu abitxu hauen horrei, izen leik ekonomikoki, edo eta bai, beraz, hor, iritzi bat besteik ez da gukin geiken edo zan ikustu dut, baina bai, bi faktore horreik, bai. Bai, nire ados, egia azkenean hori beste maila sozial bat edo daken familitan bai ikusten nik ere asko zoitura gehiago da, hola, bai, kultura konsumitzeko, en general. Ulertu dezaket baita, esan egunero 8 ordu edo gehioko jornadak egiten nahi dian familiak, lango horretan, eta soldata eskaskei bat irabazten, ulertzeta azteko ez dakatela denbora, eta bigarrena ez dela behain lehentasuna antzerki baten edo zinean gastatzia. Orduan, nola inberko litzaken, oso galdera ona. Usted, honberko lukela, talde handi bat ola gobernutik edo lanian hortan pentsatzen. Gu ez gara taldi. Gu ez gara taldi. Kritika bingo dut. Jo, nire negatik, geratu naz, lehen esan duzunaz, nakixena, Timoti Chalamet esan dakoa igual aldala izan promozinua. Eta geratu naz pentsaten, hasta donde es lícito
olako promozioa, osea, olako zerba, Buah. esatia promozio Ja. finekin, osea. Ja, eske, Bai. ja, nei ez zait iruditzen hola modu egokiena. Egia da, sortu dula, jendeak Bai. hitzein du horren inguruan. Clickbait edo. Baina ez dakit, bea pertsona bezala bere ahotik hori atea dala gordeta gehatzea, nahi ez ingrazirik ingo egia esan. Ez dakit, beak Ez. no arte eukiko una hotza, eta no arte halko un erabaki, publizitate kampaina hau ingo dugu edo ez. Nik espero dut beak eukiko esateko gaitasuna. Ez Bai, dula osea, hori nik nahi. uste dut justo Timothy Chalamet bezalako aktore baia dauela oso konsagrauta eta, joe, Bai, bai, horregatik, dauela ni- gaitasuna, baina Bai, ni ez zait iruditzen nola kanpaina egokiena horiteko. niri best. Baita entzun nun, eta gaure temita, A ber, Rosalian... ze pasaba Rosaliak Rosaliakin? esan zitun gauzak bere garaian, polemika hundi bat egon zala, gero barkamena eskaduzun, ez dakit. Ai, bai, bai. Jendeak komentauzun hori ere bai estrategia izan zala. Jendeak beretaz hitz egiteko, nik esatetz, Rosaliak turronekin ze estrategia berdu, porque ateazian momentuan ja saldu zian Ja, zareta danak. Bai, orduan. bai, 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 guztiz. Jo, nik uste dut justo esan euenak, hori estrategia bada, iruditzen jat, pertsonalki, hau da, marketing talde batek hori estrategia hori pentsau badau, Aldau. bueno, funtzionau leike eta eurendako, ondo, baina Rosalia berak Zuretzat, hartzen personalmente, dau arrisko handixe hori, Claro. nik ez dakit txingo nauken. Claro, eta Timozikin berdina gertatzen, bai. osea, beste maila baten, baina baita ere beak aktore izan da, esatia opera, ja, osea, opera hitzaiola kaso egin behar, eta zinean zentrau bergeala, ez dakit pixkat zure etxea jarriak botatzia iruditzen Bai. zaitez. ez? Bai, guztiz, guztiz. Hor badau gauza bat esate dutena. Ta justo Timothy Chalametekin ikusi da asko. Segun eta ze pelikula bilen promozionetan, edo eta holan asko aldatzen da bere irudia, bere prentsan Bai. dauken... Eta segun eta zein eskalagun daukon be, bai. Bai. Epa, Bai, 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 Lily Rose Depp eta... bai, Lily Rose Deppekin sabenean, saben como en su era French boy, hola... Bai, Ja. bai, Call me by your name, call me by your Claro. name. Bai, Claro. baina nik Tankia- esate dutena, hor, aktoriek, eta ea hau zure ikuspuntutik zela dauen, baina saldu biozue, zeuen buru azkenien, zuik sarie produktu esentzu askotan. Orduen, zela aurkezten zara casting baten aurrien, edo eta zela egituratzea zuzuk zure bideobuka, hemen guk ikusi du bideobuka, eta nire atentzio dituztena. Bai. Ez que superrona da ez da daukatzu. Guazeneko klip bat jarritxe, eta gero urrengoko sekuentzia super serixuek, Bai, bitxau bai. kontraste bat superrona. Eta holan, zuk zela erabakitza zure buru zela saldu, eda zela aurkeztu. Nik nire kasuan, a ber, Timozik ez dakit nola ingon, ez Zure gaude buruz maia bai, zure berdinean, buruz por lo bai. que sea. Nik, ustez saiatzen naizela, alik eta zintzoen izaten, como nire esentzia erakus balin badezaket erakusten, eta gero bideobukak, kuñazo bat da bideobuka itea. Osea, uste zaila dala, porque esan, eta Bai. nik hori beira, ez dakatela, gauzatxoak inditut ez, baina aukeratzia, imaginau, pelikula batetik bakarrik ja, aukeratzia ze sekuentzi nahi duzun jarri bideobukean, zaila iruditzen zait. Ja, proiektu desberdinetatik hartu berba ezu, imposible. Orduan, nibili bertxea pixkat laguna esaten, en plan, a ber, zoka nola ustezu sartu berko nukela, bai, ez, eta hor pixkat danan artean eraiki bozeto bat izango balitzu zela, eta hor ja, azkenengo erabakia. Gero horregia da, aholku oso desberdinak daudela, batzuk esate hauek casting zuzendariak minutu batetik aurrea ja ez duela ikusten. Nik uste dut hori egixe dela, ni pentzun dauket, eta nik uste dut, izango direla lehenengoko bi horrek enpreseño, eta gero igual aurrera tuitzen dauela. Ja. Ez dakit, nik hori... Ez que ni dudakat, porque gero beste batzuk esan diate, nahi deu ikusi, como, sekuentzi oso bat, eta sekuentzi horren barruan, zure ibilbidea ikusi. Osea, ze aldaketa indituzun, emozionalki ze bidaia indezun. Orduan zatet, karo, baina eske minutu bateko bideoa nahi balin badezu, ezin dizkizutolako bizartu, porque ja eske 3 minutu dira, bakizun. Orduan, ustet, saia bertzea laiten aldezun ondoena. Eta hortik aurrea ja, pues, ez da zure esku, porque hori, eske casting zuzendari bakoitzak, eta zuzendari bakoitzak, bere maniak dazka, bere gustuak dazka, orduan batei gustatzen zaiona bestia segurazki ez, orduan pixkat, zuzai hau zure honena egiten, eta aldezun produktu honena kanporatzen, eta bideobuk hori, zuertiakin
zuretzat ongarria izango, ez dakit. Bai. Ere, bai, bada egia, gaur egun iruditzen dauela, ez dakizu aktore moduan, abertze pentsatzen hori buruz, ja, ez zaretela bakarrik interpreteak, holtza gainean izan behar zaretenien, baizik eta bai, horren atzetik bai, eraiki behar duzuela pertsonai bat edo pertsonalidade bat, gero, sare sozialetan eta bastaltzeko, eta azkenean uste dut hori, bai, bihurtzen dela, ez dakit, karga oso handixa, ze da, 24 orduko lan bat. Bai, hori guri gertatzen zaigu neio haingoz bintzat guazenekin. Ze, klaro, talde batetik adoz, porque guazenen publikoa infantila da, gehiengo bat. Orduan, egila da, behaiek telebistan ikuste eguen momentutik, eta gaina seria honaiko edukatiboa bezala da. Orduan, nik ulertzet responsabilidade bat badakaula, ume hoiedanan aurrian. Oain egila da, adibidez kontzertutan, kontzertua eta gero, uste balore batzuk bai transmitiu berdizkieula, hori euskaraz hitzeite deula, obviamente berdintasuna, danon artian, homofobia ez, arrazismoa ez, gauza hau edanak ez, telesaian bultzatzeitugunak, hori izan berdula umiakin, da gero gure bizitzan ere, bai, ez? Bai. Baina, gero beste gauza batzuk badaude, nik aletik ni joanean, o parrandan balin manao, hor, hori eskerrak ez digut eskatzen, baina ezin dut izan inorren ejemplo. Ni parrandan nao, eta oantxe bertan ez dut erretzen, baina erretze bat parrandan, beira sentitzet, eta ume bat pasaba da, sentitzet, baina hor ja bere gurasoan eta tutorian eginkizuna da, esatia, erretzia ez da hola ondo, oeratia ez da hola ondo. Nik 25 urte azkat, ez dutuziko parranda egitea ume batzuk ezagutu alnautelako. Orduan, ustez, momentuan arabera badakaula responsabilidade hori eta bai zaindu berdeula, baina baita ere argi euki gure bizitza pribaua dela, eta bizitza pribaua hortan nahi deuna aldeulain, beti errespetua mantenduz bestiak. Eta sare sozialei begira, eskatotzue mantentzeko como perfil konkretu, edo da bakoitzan erara? Zuzenian nola ez, porque de hecho usted sare sozialetan nahi norbaitek eskatze bait zein berdeten, hori ordaindu inberda. Bai, ondo pentsatu. Hori azteko. Bai. Esan izan digue, adibidez, grabaketan gaudenian, edo hau ez guazen emakarrik, toki gehiotan, setian balin gaude, pues obviamente zigo argazki bat setian erretzen, edo zerbeza bat eraten, edo, ez dakit, kamisetak enduta, igual, como no... ez dakazentzuik hori itiak, ez? Bai, ez kontaminau komidakian... Hori da. Lanian zaudenean lanian zaude, eta hor zerbait erakutsi nahi bezu saretan lanekoa, izatia lanekoa, eta zerbait ondo da ona, en plan ikusgarria dana. Gero zure bizitzan, intasuna ezuna, eske... Eta berriz, nahi bezu nire saretan gauza zehatz batzuk igotzia, igual negozia dezagun. Ordaindu. Exactamente. Ez que bada lan bat, Zare sozialako mantentzia. Bai. Guri zorionez, nahi behintzat ez diat eskabola inoiz auta hau igo berdezu, eta auta hau ezin dezu, eta ez dakize. Nik esango nauke, naizta guretako adibidez, guretako ez da lan bat Instagrama ondo eukitxi edo, baina olako serixotasuna sartzen du. Zenbat denbora pasetan duen, gero inui importez jakon fotogan bat ordenetan, hau, zuekin guruk komentetia, zein da zuen estrategia, zuen prozesue fotodan bat ondo igoteko, nik itxen dut. Hartu, argazkidanak sartu karpeta baten, eta gero fatenaz karpeta hortan, mobiruten lekuz. Karpeta drive. Ez, karpeta... Hori da commitment, seri. Karpeta argazkitan... Bali. Karpeta, zezu galerian ezin jozu mobiru argazkixek, baina karpeta baten barruan bai, eta gero fatenaz pasetan. Fatenaz laiken muten. Gurire dut gaur, kepa. Bai, danik itxen daue, bai. Danik hola organizeta itxo fotodanpak. Zuk zela itxosu. Ni hainaiz konturatzen, zartzen hainaizela. Porque, bai emateiot garrantzia Instagram bai, gutxi gora bera, baina gauza hauek, karpetak itekoa eta inspirazioa gorde eta ez dakize, eta orden, gauza hauek egin ikuste ditut nire arrebangan. Dala 2005koa, zuek ez dakit noizkoa zaten. 2006. 2008. Sortzi! Ostras, bai, zartzen bai.
Bueno, nik ez ditut gauza egiten, osea, nik itet Instagramen bertan iriki, eta esatet, hau, eta hau. Ai, ama. Gutxi gora bera hor ordenatzea ditut, en plan, nola gustatzea ditez, eta ja azken begiradan ere arreba izateo, eta ondo dago, Oso ona. esateit, venga, hau kenduko nuke, no seke, eta ni, venga, fiatzen naiz, orduan kentzeko esatu edazu, kendukoet, eta beak esateiten moduan, gehatzea. Orduan, eskerrik asko june musu bat. Bai, superrondo geratzen jatzu, bixi. Bai, eskerrik asko, Bai. eskerrik asko. Bai. Genian badaz pixkat karta de presentación, no? Zure Instagrama, orduan. Bai. Egia, de hecho, nahi pixkat pena emateit, porque garai baten Instagramian hasi nitzanean, hor bai, osea, guain begiratzet, artxibo hau askat, bada espada, porque beste enkuadre txuri hoiek, eta... 2016, 2014... Baina, niretzat hori perfektua esan da, garai hortan pentsau biten, esaten hona, ber, argazki honetan kolore hau balimakat, urrengoa igotzetenean, izan berdu antzekua, edo behintzat ondo datozen beste kolore bat, eta bastante pentsatzen un leno. Oain egia da... Ai, ba, ze ondo. Ez. Bueno, ez dakit. Bai, nire ustez honena da. Gero gainera holan ondo geratzen bajatzu da, holan effortless da... Ja, bai, hori. Rollo hori eruten da. Ba, deitu, nire Instagrametuko kontuek favoritena da Danelena Divina Komedia. Zeitu dutzazue? Hombre. Fantasia, eski gabatzen da, edo zer gauze, baina... Baina doko pare bat kontu, zein esateo zu, baten? Beria pertsonala. Beri pertsonala, bai. Galdaera. Bai, hori da, bai. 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 Ez que me encanta. Perfecta. Hori, bai. Perfecta. Pili in Spain, bai? Bai, Baina nik esaten dut, zela, nik egoten bot, makarroi plato baten argazki bat, eta hurrengokoen argi bat, eta holan ez jat geratuko, lan. Baina, bueno. Ez, porque ez dakotu... Ez daukat Rosalía, ez izpamo daukat duen. aizpa bat que te justifique. Claro. Bueno, zasortzeko baina, bai. Baita grazia asko iteit, ez dakit ezagutze zuen, laguna Euskau Boi. Bai. Baina, de repente baita ere dazka. Por cierto, honea tortzeko desiatzen da, hola. Gure gati Es que bea profesionala da podcastetan, Gu gara oso jarraitzaileek eta gainera badakigu asteburu hontan egon dela daban. Bai, Eta guk esaten gauen zelako FOMO, fanbigara guen Urrengoan etorri, joel, oso ondo pasagero, bai. Eta parte hori Instagrama, batzutan emate jola ramalazo batek buruan, da, azte stories eta igotzen edo, zer meme, edo zer gauza eta. Bai, niri hori guztetan jat. Que gracia. Bai. Kultura pop. Eta hemen dau kontzeptu bat gurotena komentau, eta da Kia Asylum. Die abeslari horreik momentu baten sekulako arrakasta... Bakizertan. Kia Asylum. Zara Larson da hauek, ez? Nik Zara Larson jantzun duten hori da. Vale. Orduen, Kia Asylum da, kontzeptu moduen, holan, asilo bat moduen, asilo... Baina, metaforikoki erabiltzen da, arrakasta hondi xeuki dauen abeslari xendako, eta oin... Agian ez dauena, bai, zenak pixkat flop era hortan. Guri, Euskal Herri mailan ustez guri ere pixkat gertatzen, egula ez dakit hainbeste haino, Kia Asylum, baina guazenen gaudenak publiko infantillak, orduan, osea, eta publiko infantilla handia da Euskal Herrian, eta publiko infantillak indator behaien gurasoak. Orduan, ni, azken guazeneko denboraldi honetan atea naiz, baina en plan, azken kapituluan, eta oso gutxi. Osea, eta kontzertu biran ere naiz egon aurten. Osea, ja urte beten joa, praktikamente egon gabe. Eta guantxe hemen bidian ume batzuk kruzatu ditugu, eta aztetik hasi daizkigu, guazen, no seke. Orduan, ustez bai gertatzen zaigula, guazenetik ateatze ganean, jende askok, urrengo urtetan, guazenekin lotze igula, industria mailan esan berrakat zorionez, lana ez daitela falta izan oain arte, baina baita ere iruditzen zait, bai dakaula konnotazio hori, umiantzat produktu bat gehala bezala, eta ez gehala aktoriak, baizik eta guazeneko aktoriak gehala. Ez dakit Kia Asylum deituko nion, baina, hola antzeko nik horri deitxuko nutzeke Miley Cyrus 2013 BMI. Beira, guazeneko aktore danek eukibi daue Miley Cyrus momentu bat, non esaten da bien. Puskatze buena, total. Juergan urtetenaz, oin beste proiektu bat ingo, eta oin, zuko kidezu zure momentu zein izen zan zure salto pixkat. A ber, es que ni oso juerga zalea naiz, no? Orduan, tarteka usted Instagramen ere ikusteala. Tarteka ama batzuk idazte jate Instagrametik, oye, menudo juergista estás hecho, no sé qué. Orduan, nik uste ja ba nahola hor, baina nahola hor guazenen sartu nitzanetik edo lehenuotik, eta jarraitzetela hor, bizkat, rebeldia hortan edo, ez? Egia da urte beten joala guazenen egon gabe, ez dala hainbeste. Orduan, nik uste, egia da notatzetela baita, lehen baino askoz gutxi ezagutzea jatela kaletik. Orduan, nik uste pixkanaka badi joala ja ahazten, eta industrian beste toki bat ere hartzen nahi gehala.
aldi berian, guazenen daun jendia gaur egun ere, hau gogorarazteko, matematik usten bada industriakoa, aktoriak ea, osea, guazenen gaur egun daudenak ere aktoriak dira, ez dira guazeneko aktoriak, orduan lan egin dezakegu toki gehiotan baita. Noski bai. Osta ondo. Nik oindela gutxi eskurritu naben gauza bat, bueno, TikTokeko alde bat. Dala, guazen TikTok. Bai, Das, bai. baina eske fan kontuak, baina olaxe. Bai. Eta orduztek agertzen zaizkit pila bat reel de guazen editak, xipeoak, Bai. kaletik como aktoriei como paratzen eta ez da egititzen duzte kriston grazia egiten da, porque da como... Ez que kuriosua da, hendikan Bai, asko... fenomeno fan oso handixa. Bai, funtzionatzen jarraitzea, eta klaro, nola urtero ume berriak dato zen... Bai, baina esain umiak, bai, zetut. Hori da, baina, Bai, bueno, nire batzuk, ezidianak gurekin, Bai, hor daude, como superfan izaten da, edukia sortzen daola, koreografiak ikasten, batzuk daude kontzertu, oza, ja ezagutze ditugu, fan batzuk, eta kontzertu eta etortzea, eta ezke behain izenak dazkigu, porque askotan daude hor, eta opariak iteizkigue, bideoa grabatzeigue, hor, bueno, besarka bat ematei unian ez dakizek gero Instagrama igotzeue, eta... bai, horrek, bai. Bai, nire gehiagarritzeitela, hainbeste urteta gero, baina karo, esaten nuen, nola, urtero ume berriak dauden, pues, beti jarraitzeu, Bai. bueno, hilara horrek ez, eta orduan beti ongoia jarraitzaile berriak, hasiko jana saretan gauzak egiten. Gero egia da Euskal Herrian gaina fenomeno fana eukidezaken seriea guazen dala, no? Porque fanak Bai, normalian bai. umiak dira, o bueno, gaztetxuak behintzat, eta, bueno, guazen da irabazi arte dago, baina... Bai, zuk dauzkotu fan accountak? Nik batzuk intzizkiaten, gaur egun ez dakit jarraitzeuen, baina eukinitun, bai, eukinitun batzuk. Ke bai. Bai. Esamin hauena zan, da zela, kia sailumentik urteteko esan du garrantzitsua dela itxia rebranding bat. Ta ipatu ditut nire Euskal Herriko rebranding gustakoena, bueno, mundu mailan eta gero Euskal Herriko dagoela bat bereziki aukeratu dutena. Vale. Nire rebranding gustakoenak izan die, Brat, Addison Rae, okorreu jatenako, Baina gero, Euskal Herri mailan rebranding potente bat egonda, eta hau, ez da egon inoizkia sailumen. Beti egonda hor begirada publikoen, baina eukidau rebranding potente bat, eta izen da Gorka Urbizu. Gorka Urbizu, berritxarrak. Eta oin atera dituen diska berrixak, abesti berrixek eta bar, bi mundu die. Totalmente. Eta rebranding oso ona, Bai. beraz. Bai, guztiza da zurekin. Baita ere Euskal Herri mailan pixkat aspaldi izan zen, baina Peio Reparazek bendetatik zetakea aldaketa Be bai. desente handi jaukizun Be bai. baita. Incluso ETS-ek ere, esango nuke ETS zana leno eskatalde bat nik horrez autu nitun da. Gaur egungoa nahiko desberdinak diala. Bai, Baina bai, Gorka Urbizunakin guztiza da. Bai. Eta internazionalki, eske ni Zara Larsonekin topean nago. bai. Lehen esan dugunan arira, bada egisa, usteot askotan, zeletasun artistikoak edo eta beste mentalitate batzuk dauzkon, ez dakit pertsona edo beste intriga batzuk edo, askotan, bizizaren nien como herri txiki baten, como saia dala pixkat, topetia jendia edo eta guneak, pues ez dakit zure interesak espresetako edo behintzat, askotan niko lan bizitzen dut. Eta usteot askotan jotze duela performetara, igual ez garen zerbait edo eta rol sozialak hartzera. Eta bada gixau nik askotan aktuazioakin pixkate lotu dutela. Osa, obviamente, ni naiz ni eta horixe, baina askotan ez, disimulatu duzu gauza batzuk. Eta horregaitik ez dakizu aktoren moduan, suposatzen dute bai, horrelako gauzak bizi dituzula, azkenean danok bizi inditzu hau, eta zein da diferentzia horrekiko hartzen dugun rol sozialak eta gero paper bat interpretatzerako orduan en plan serio. Graziosoa da, porque justu gaur terapia aukiet, eta terapian hitz egiteren gara baita ze rol hartze ditugun, ez? Gizartean arlo desberdinetan. Esango nuke justo nik alde hortatik, artistiko alde hortatik egia da, nere inguruan ez zaitela tokau hasiera baten nere kintako jendia taula aktore munduan ibili naizunik, bai eukitut artista plastikoak gehiago. Osea, orduan, nahiz ez izan disiplina berdina, pixkat bizitza ikusteko modu antzekoa ere bagenekan erabezaruan, da hor elkarbanatzeko aukera genekan elkarren artean. Orduan alde hortatik ez dakit askotu gauzaiten
antzestia. Oain, bizitzan beste arlo askotan, bai, segun ze pertsonakin zauden, uste desberdintasuna daula aktore lanetik eta hortatik bat dala supervivencia, porque segun ze arlotan zauden, antzestu berdezu bai ala bai aurrean nahi bazu batea, porque bestela... Bai, naturala da. Dano dago gure selfa, gure identitate bai. Aurkezteko modu bat. Hori da. Aldatzen da testu inguruan arabera askotan. Segun nola gauden gu, segun nola sentiarazte egun gurekin da honak, uste 10.000 faktore daudela. Bai. Eta alatabe jarraitzen dau, industria honek oso glamurizaute eta oso goixen irudi publikoen aurrien behintzat da jende dana gure dau. Punturen baten, umedanek pentsatu jo guro eta aktori izen edo nik izango nauke dela, o aktore, o abeslari, o olako... Askotan joten daue ume, bai, entretenimenduan industria. Bai, eta nik esaten dut... Jone Arriolan kasuan, merceria baten anitxia. Claro, hau... Perfecta, otra perfecta. Esaten dut, guztetan jakola, ez dakego agurtengo dan gero... kapituluen o ez, baina esaten egon guztetan jakola sentsazioa denda txiki baten media bat aurkezten zuenin eta esan zuen, hau da, opakue. Esaten egon eta kajatxua. Eta nire ustez txarrena da, niri hori txekat guztiz desero zuen. Nik naixot denda, bueno, hau esati ez da oso iritzi ona, baina naixot denda batera fatien, ez daukatzen dendari eskatu biharrik media konkretu hau, baizik eta hartu zure media ordaintza. Bai, nik horrekin dilemakate, porque esatet, claro, komertzio lokala, obviamente, sustatu behar deu, porque oiengatik herrilla da daka beren hortasuna, ez? Egia, gero ni naizela lehenengoa baita askotan nahola antisozial total, da juten naizela dozintokita eta nahetela inkluso aurikularrekin sartu, inorgez molestatzea, hartu nire gauzak ordainuta jun. Eta uste duzue, adibidez, noskize, aktoriek ikuste ditxu hau edo abeslariak ikuste ditxu hau alfombra gorritan, ikuste ditxu hau jaialditan eta bar. Egongo balitza adibidez, industria hau eskutuen, eta publizitate daukena edo izango balitz, erizaintza, bat batien, o albaitaritza. Jente danak gureko lokela horra tiratu da, zen ikustat, baietz badala gauza bat, nik txikitxotan askotan, esaten hauen, esan daigun, gustoko litzadeke pilo bat aktore izetie, eta nire buruen ez zeuen kamara aurrien inbiozun lan hori edota set baten egon bizaren zazpi orduek jarraixen nire buruen egon alfombra gorraixek, eta gala, eta sarixek, eta holan, apur bat hori idealiz eta osulako eta holan. Eta esaten dut, ez dakit, beste hogei bide batzoi edo emongo balitzaiak eolako publizidadi, agian beste leku batera tiratuko gauke. Bai, egia da zaila dala, porque azkenian lan hau bai da beti publiko batekin. Eta sostengatzen da publikoen baitan bai. Publiko hori berdezu, sarrerak erosi berditue, eta sarrerak eroste dituen einean, ikusi iteu zure lana. Orduan ja hortik aurre ustet sortzeala, fanatismo edo admirazio puntu bat jende askongan. Eta azkenian horrek nik uste eramatituela dauden tokira, aktore top oiei. Egia da, beste lan asko emango bazitzaien, esatezun bezala igual, beste norabide batea jongo ginala, baina uste ezinezkoa dela profesio honei hori kentzia. Noski. Aldi berian, profesio honen zati hori da euneko oso txiki bat. Porque aktore asko gaude, Euskal Herrian bakarrik asko gea, eta bantxo bertan ez dakit portzentaia zeintzan, baina Euskal Aktore Sindikatutik esan zuen, ez que igual, hau estatu mailan, Espainiako estatu mailan, uste aktorian euneko 8 bizidala aktore izatetik bakarrik. Eta hori tristia da. Orduan imagina, mundu hau de las celebridades, eta galak eta alfombra gorriak, pues es que igual euneko bata izango da. Orduan, egia esatezuna txikitan nik ere horrekin amesten nula, nik txikitan Hannah Montana nahi nun izan. Bai. Eta nik nahi nun kontzertuak eman, eta gero hori alfombra eta jun, erropa jantzi, ez dakize. Gero zorionez pixkat lurrea buelta honitzen, eta esan nun, lan honek hori ekar dezake, me siguen kantando, naiz iskutauko nahi festa hon bat, gala hon bat, erropa preparatzia, argazkiagat, me encanta. Baina, zorionez, ulertu nun, lana etzala hori, lana zala atzetik daundana, eta batez ere hori antzerkian, euneko handi baten prekarizauta, eta igual suerti balimakazu egunen baten kontratuan bat iritsiko zaizula, eta iritsiko zehala horrea, baina horrea iristiare, ez du ez errezan nahi, porque hor momentu baten zaude, baina horrengo egunean ja
estás en el asylum. Ki Asylum. Orduan. Bilurre horri. Bai, Claro, zauek claro. Asylum. Bai. Ala eta Bai. zu gaur egun aktore izatetik bizi zare? Nik zorionez esan dezaket, baietz. Egia da naizela, osea, azken niritzako 4-5 urtiak esango nuke aktore izatetik bizi naizela, baina baita ere ez da raia, zuzen bat. Bai, klaro. Momentu batzu daude, paru askatzetena, zorionez kotizauta bakat denbora, porque hosteleritzan egon nintzen aktore bezala lanian hasi aurretik. Eta gero aktore bezala ere, guazenekin 3 urte egin ditut, beste pelikula bate bai, beste serie bate bai, orduan, bueno, bai, naiz lantxuak lotzen elkarren artean, da zorionez hori 4 urte o 5 hauetan, bai izan naiz 108 hori. Eta eskerrak, espero Oso dola ondo, jarraitzea oso postenaz. Bai. Txalo bat. Txalo bat. Epa. Bakitza zentzu da zen ontxe bertan momentu gorenien, honek Ki Asylumetik guztiz urten da, baina urten da ez dakitz modu apurtxo polemiko baten eta iritzi asko egon dionen inguruen Euforia 3. temporada. Eta beste temporadan inguruen bebai, baina azken hau izen da oso komentau sare sozialetan eta bapatien dauko bor, Rosalia. Gaztelera hitz egiten eta inglesez kriston azentuaz eta kollarin batekin hemendik pertsonaia bat. Priscila Delgado sartu da bebai, pertsonaia berri bat, jendei asko gustau jako, eta bere ibilbide dana komentau izen da. Sidney Sweeneyekin polemikak, orduen ez dakit hori ikusi dozuen, eta gero orokorrien zuzendaria be, Sam Levinson ibili da hortxe. Gai batzukin kritika bizen daue asko. Bai, ikusi dozue, Euforia? Edo... Azkenengo hau ez, nik ikusi nun lehenengo denboraldia aspaldi eta gogoratzen naiz gustau zitzaidela. Batez, estetika oso kurraua, behaiek, aktoriak, iruditzen zait, oso ondo daudela. Egia da ja, oinarritik gaia nahiko delikaua dela. Baina ez, gero azken, bigarren denboraldia ez dut ikusi, eta 3. haurez ikusi ditut klip batzuk, adibidez Rosalian hau, gaztelera zitzaiten. Eren iruditzen oso divertida da, hola, justu sekuentzi hortan. Bai, eta itxuraz eta dana. Bai, batien, ontxe, Luxtur dauko eta claro. Guztiz monja. Piskat bueltau da, Malkererreko azazkan luzeoiek gara jorta, ez? Bai, nahi gustau zait ikustia, zati hori, gero. Bai, nire bai. Polemika eta segila esanen nahi zenterau, ez dakiz egertadan. Ez da Euforia. Hori oso argi, ez da Euforia. Ikuste itxasu, bai. Kartelatan etzan tipo Grande Fautoko... Zehose bai. Zehose ikusi eta gero, oso amerikana da bat emateu ez. Dauko, esaten dana Netflix lighting edo lan, entzun dozu hori? Daukiela... Bai, entzun dut. Da gauza bat, nun, askotan, pelikulak adibidez, A24, A24. Ez dakit euskeraz esango da, baina A24ko filmek normalien estetika bat daukie. Eta oso berezi izeten dut haulan. Eta gero beste kontzeptu da, Netflix lighting, dala, argi oso artifiziala, ja pelikulak ez daukiela estetika hori, dala dana oso... Hori film kutsua bizi eta Netflix kutsua. Netflix kutsu hori dauk, eta nik hori lorrizut sekuentzia batzutan. Baina... Ez dakit, iruditzen jatia ez dala inbeste Euforia eta nera bezaro hori apur bat historixe fandala beste alde batetik. Eta agian ikusikot. Vale, nik ikusiko, pendienteagat, egia justu azken aldean da oso gaizkini aktore izan da, baina nahiz asko konsumitzen nahi, ez zinia, ez telebista eta ez... Bueno, noiz behinka... Baina, buelta huertet, bai. Bai, bueno, ja bukatzeko, dauko gure betiko jokuak, diela bata edo bestea, eta hitzak sinonimoen jolasa. Hori, bata edo bestea izango da oso azkarra, nik esan gutzut pare bat hitz, eta zuko aukeratu jozu, bato beste. Abixau diate, eta ikusi nun baita jolasa zeola, ni txarra naiz, eta pixkat blokeauta gatzen naiz, eskarri mertian egon, baina, bueno, ni saiauko naiz. Eta bestela edita bitxon da gero. Vale. Bata edo bestea, Gorka Urbizu edo Charlie XCX? Charlie XCX. Baleta edo opera? Baleta. Euforia edo guazen? Obviamente guazen. Self-tape edo casting presentziala? Presentziala, dudik gabe. Gidoi itxia edo improvisazioen? Esan nuke, gidoi itxia, baina aukerakin pixkat improvisatzeko. Drama edo komedia? Ustet hobeto emate zaitela drama, baina komedia asko gustauko litzaiake ondo itia, baina zailagoa iruditzen zait. Zaila da. Film laburra edo serie luzea? Serie luzea. Zinema edo antzerkia?
Betiko galdera. Hau ezin dutela erantzun bat edo bestia. Osea, Ados. segun zertako bat, segun zertako bestia. Empate, Bai, txiko. empate. Vale, eta Listo, hitzak- ole, bueno, nahiko ondo, no? Bai, Vale. Hori, burura etortzen jatzen lehenengoko gauza. A ver, Prest. ez dakit. Zinema. Lana. Interpretazioa. Lana. Pertsonaia. Aberastasuna. Castinga. Sufrimendua. Arrakasta. Venga, maitasuna. A lo loco. Publikoa. Berotasuna. Bokazioa. Maitasuna. Eta presentzia. Lana. Ua, kiston poto pila, sakotan errepika dut. Ondo. Bai, bueno, lehenengo jolas hau eto bigarrengoan, baina. Bai, ingotzu hau gero goitxik voiceover. Vale. Eta mosketekin geratzen da oso ondo, oso ondo. Vale. Bai, mila esker Oso ondo. retortiarren. Zuei, jo, Oso eskerrik elkartzeko asko, bai. Nik oso ondo pasatu bintzat, eskerrik asko. Gupe bai. Oso ondo. Ondo. Beste bat arte.